Kontra, aurkeztu guzu zure burua sare sozialei dagokionez. Zein da zure erlazioa sare sozialekin? Ni honbra naiz, eta egunero erabiltzen ditut sare sozialak, gehienak Instagram eta TikTok, eta aditua naiz. Sare sozialetan aditua? Bai, beti esaten didate. Bai, Bai. Zer ba? Ezke beti nago mugikorrarekin, Instagramen. Honbra, nik erabiltzen dituan sareak dira Instagrama, WhatsAppa eta Twitterra. Desfasatuta nago? Ez. Ez? Erabilenak dira? Bai. Zeren arabera erabakitzen duzu egun batetik bestea, sare batean sartuko naiz? Ba, igual, zure lagunekin kontaktuan egoteko edo ikusteko zer egiten ari diren zure lagunak, non dauden, zuk zure argazkiak igotzeko. Eta behar hori sentitzen da? Eske egon behar naiz. Sare hortan egon behar naiz. Bizio bat da. Bizio bat da. Zuretzako sare sozialak bizio bat dira? Bai. Instagram bai. TikTok igual ez, baina Instagram bai. Instagram eta WhatsApp. Oaindik ez dira goizeko 10-ak. Jakin dezakegu goizeko 10-ak eman gabe, zuk zenbat ordu erabili dituzu sare sozialak? Bai. 2 ordu. 2 ordu? Bai. Astelenean 12 ordu eta erdi. 12 ordu eta erdi? Bai. Lagunak egiteko balio dizute, sare sozialek? Nire kasuan, ez mutilak hitz egiten didatenean, ez didate hitz egiten lagun bat izateko. Beste intentzio bat daukate. Sexuko gozak esaten dizute eta horrela, eta hori ez da lagun bat izatea. Ez. Igual, ezke oso arraroa da, niretzako lagun bat egitea Instagramen. Zu konbra zure gorputzaren argazkiak argitaratzen dituzu eta gainera hori egin ahal izatea rebindikatzen duzu. Adibide bat ipiniko dut, nire gorputzaren argazki bat ateratzen dut, eta igual, sujetadore barik igual publikatzen baduzu, zabatzen dizute Instagramen argazkia. Baina igual, gero mutil bat, sujetador barik igotzen du argazki bat, eta Instagram lagatzen duan. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Emakumearen gorputza sexualizatuta dagoelako, asko. Erreakzioa oso ezberdina da zure gorputza toplesean ikusten dutenean edo gizon batena ikusten dutenean? Bai, emakume bat arroparik gabe badago, igual sexualizatzen dute, komentario txarrak esaten diete, eta horrelako gauzak. Zuri tokatu zaizu horrelako komentariorik jasotzea? Komentario sexistak, bai. Zer nolakoak? Vaya par de melones, que buena estás, te follaba, te quiero comer entera, eta ez diet ezagutzen ezer, eta horrelako komentarioa. Pentsatzen dute, neska bat, arropa gutxiko argazkiak igotzeko, haren komentarioen bila dagoela, haren azeptazioaren bila dagoela, baina ez da horrela. Inoiz pentsatu duzu sareetatik kentzea? Bai. Momentu batzuetan agobio asko sentitzen dut sexualizatuta sentitzen naizelako, eta ez zait gustatzen. Baina gero pentsatzen dut ez daukadala errua, nire gorputza da, nire erabakian, nire bizitza, nire sare sozialak. Eta igual, egunero jasotzea komentario sexistak, sexualak eta horrela, igual, pizka bat, gogorra da. Gogoratzen duzu ze argazkik eragin zizun arazo gehien edo zalantza gehien, ze argazkirekin pentsatu zenun, igual kenduko dut Instagram. Ez dira argazkiak, dira bideoak igual nire laguna, nire bularren erdian hau egiten, bideo bat horrela. Edo nire neska lagun batekin musu bat ematen. 2 bideo horiek igual gehienak. Horiek izan zituzten erreakziorik ezerosoenak? Bai.